sortzetiko kardiopatia dutenen elkartea eta haien familien elkartea da. Bihotzean izaten dien malformazioa dira eta hauek haurra jaiotzetikan izaten dituzte. Gutxi gorabehera, jaiotzen dien 1000 haurretatik 8 izaten dute sortzetiko kardiopatia bat. Gurutzeta ospitalean, itxaron gelan, egunero ikusten genuen han bihotzez elkarteko kartel bat. Egunero naiztan ikusi ez ginen ausartzen deitzera. Baina ja, etxera bueltatu ginenean, orduan han erabaki genuen ja elkartearekin harremanetan jartzea. Eskaintzen duguna da informazioa, babesa eta laguntza familiei eta kardiopatia duten haur edo gaztei, laguntza psikologikoa behar izaten den kasutan. Harremanetan jartzen gara ere bai, hauekin lanian dauden hezkuntza profesionalekin, behaien premiak zein diren adierazteko eta nola lagundu daitekeen. Gaur egun ikusten dugun garrantzitsuena da, irakasleak informazio hori izatea, baina lehenengo eskuz, eta benetan jakitea haur horiek behar berezi bat izango dituztela. Behar bada ez, baina behintzat arreta jarri behar da beraiengan. Bestetik jornadak egiten dugu informazioa zabaltzeko eta gizarteratzeko eta kardiopatien inguruan informazioa nahi duenak jardunaldi horietan informazio eskuratzeko. Gizarteratzen jarraitzeko elkartasun lasterketa bat burutzen dugu Zarautzen urtero eta kardiopatia dutenak eta euren familiak elkar ezagutu eta esperientziak partekatzeko jardunaldiak egiten dugu eta ekintza desberdinak egiten dugu. Hasieran elkartera iristen zarenean, zure familia da laguntza jasotzen duena, baina gerora, zuzara bestei laguntza eskaintzen diezuna, elkartasun kate edo sare bat sortuz. Gure kasuan, kardiopatiak oso ez ezaguna dira, gehiemat oso ikusezinak dielako. Itxuraz ez du inolako laguntzik behar, itxuraz beste edozein bezalakoa izan daiteke. Baina barruan, ikusten ez den arazoak daude eta ikusten ez dien errealitate batzukin topo egingo dute. Orduan, guretzat garrantzitsua da jendeak jakitea hemen gaudela, edozein arazo dakatenean gu ere hemen gaudela eta laguntzeko prest gaudela.